Porque me parece que Iruditzen zaidalako konfiantza handia eman zidatela, usten dudalako oso gidoi betea eskaini zidatela nire proiektua garatu ahal izateko. Gainera ikusten zen esperientzia zutela, burututako proiektuekin zetoztela, eta asko gustatu zitzaidan batez ere eman zidaten tratua. Konfiantza handia eman zidaten eta banekien hori ondo aterako zela. Y sabía que eso iba a salir bien. Cuando terminé la Unibertsitatea amaitu nuenen nire aldetik lanean hasi nintzen, baina beti izan nuen argi agian nire izaragatik, nire hobetzeko grinarengatik ikasten jarraitzeko eta hasten jarraitzeko argi neukan nire enpresa sortu nahi nuela eta horrela aurkitu nuen. Ikusi nuen guztia moldatzeko eta batzeko modarekiko dudan gustuarekin, eta horrela ideia itzela iruditu zitzaidan ni bilatzen ari nintzanarentzat. Me parece fundamental. Funtsezkoa iruditzen zait zenaiz eta ezagutzak izan kamarak esperientzia handia dauka. Beste proiektu batzutatik bai datoz, batez ere ikuspegi osoago bat eman diezazukete zuk aurretik ikusi ez dituzun gauzen inguruan. Beraz bai primeran etorri zaizkit jakina. Fenomenal, desde luego. Bueno, egia esanik potentzial handia ikusten diot, uste dut sartu garela azteko potentzial handia duen sektore batean eta gainera gure aukera eskaintzen ari garen negozio ideia gaur egun Espainiara oraindik ez dago oso garatuta. Honek lehiakortasun abantail garrantzitsu bat eskaintzen digu gure lehiakideen aurrean. Nik uste dut orain gaudela eskongaiekin eta gonbidatuekin, baina hazkunde potentzial handia dago. Agian egia da pausuz pausu poliki dijoan negozio modelu bat dela, baina ezagutzen joan daitezela, hemen gaudela jakin dezatela, baina ideia asko ditugu eta gogo handia dugu, badaukagun guztia eskaintzeko. Sektore honetan ere orain bertan dauden aukera guztiak.